Bueno, le eta que ta oski poza, ez? Eta eta lasaitasuna, baino baino kontu hondiarekin e, e, jendeari beintzat garbi utzi behar dioguna, gu pertsonalkipozi pozi balin gaude ere eta uste balin badugu ere e, zer ospatu badagoela, azkenean hemen injustizia bat eman da, injustizia hori ez da sekula erreparatuko, eta, eta injustizia hori ez du eragin bakarri gure gan, gure pertsonen gan, gure familien gan, ekonomikoki, animikoki, e, baizik eta herriaren kontrako injustizia bat dela, ez? Eta kate horrek ez duela etenik. E, orain ospatzeko unea iritsiko da, baino aprobetsatu nahi dugu baita ere oroitarazteko, ba beste euskal militante batzuk, epaiketa batzuen aurrean aurkituko dutela bere burua, hemendi gutxira bai maiatza eta pirilea, orain dikan atso bertan e, indargorriko e, gazteak atxilotuak izan direla eta gaur bertan e, paitegiti pasatzen e, ari direla eta beraz e, aldarrikatzea kate horrek eten behar duela, denon artean eten arazi behar dugula, denon ardura dela eta bueno, ospatzeko momentua balin bada ere eta benetan pozik balinbagaude ere e, badaukagu ere esateko ez dagoela zerrospatu. Eh? Orain dikan borrokak iraun behar du eta orain dikan aurrera egin behar dugu e, denon artean eh estadoaren jarrera eh, zapantzailea u uh, gelditzeko E, argi utzita ere, internazionalismoa ezela eten behar beste e, epai batekin ere, e, horrek aurrera egingo zuen. Baino e, gaur inoiz baino gehiago, ba, askapena, jakin dezazue, dela e, Euskal e, orako tresna nagusia, eta, eta bueno, animatzea orain justo, momentu honetan, brigada kanpainan e, murgildutak e, dagoen erakunde bat dela, eta, eta animatzea, brigada oiet bitartez ezagutzea, elkartasun internazionalismoaren behar xamurtasuna ta xarma eta bueno animo, askapen aurrera eta beti beti aurrera. <tutu>